Bueno, egia esan, datorren astean egiten ez pasan investiduraren plenua, ba, atzeratu beharko zan iraia amaitu arte, argi egoan, ostantzean, ba, utz egin ezkero, izendapen horretan, Gabon aldeko datetara joango ginake, Gabon sarrean, antzeko egun baten egin beharko litzake, orduen, bueno, horrek ez dauko zentzurik. Horregaitik esaten emanek, Zazuelako alkarrizketak arinegi antolatu zirala. Azken baten, egoera honetan, egon geinteke zalako, eta gainera, oraindik gehiengorik ez egoan ez, hobe izango zan, denbora gehiago alderdi politikoei emotea. Feijo aukeratu dago erregeak, da, bueno, bere eskubidea da, izena proposatzea, egia da, ez batak eta ez besteak, izan daiteke zen hautagaiak, ez da? Ez batak, ez besteak ez daukala gehiengorik eta beraz, erregeari dagokio gauza bat pertsona bat aukeratzea. Bueno, holan egin dau eta orain hilabetea daukogu espekulazioz beteta egongo dana. Alderdi politikoen jarrerak nik uste dut honezkero finkatuta dago zala, eta ustekabaren bat egon daiteke bai, ez dut uste guk behintzat gure jarrera argi daukagu, lehenengo momentutik adierazi genduan, izendapen bat Boxen eskutik ez gu hor eskara egongo. Eta deitzen badauzkue, alkarrizketa bat egiteko, geu joango gara uste dut, berez kortesiaz, egin behar dela batzar hori, gainera nik ez dut ezagutzen Núñez Feijo jauna, eta beraz alkar ezagutzeko aukera izan daiteke, baina besterik ez, hori baino ez da izango.